ba, Gabon eta eskerrik asko guztioi hemen izateagatik. Miren eta Jasoneren lekuko hartzea ez da erreza, emakume azkarrak eta argiak dira ikusi duzuen bezala, eta eskerrak eman nahi dizkiet nerekin tarte hau partekatzera etorri direlako. Eskerrak eman nahi dizkiet hementxe dauzkagun zerrendakidei eta hor daudenei animo ekipo, eta ekipo zuek zarete, beraz, animo ekipo! Gaur hemen zergatik nagoen kontatuko dizuet. Begira, uste dut herri honek aurrera egin behar duela. Kazetaritzan aritu izan naizen urte hauetan guztietan, ongi dakizuen bezala oso oso gertutik jarraitu izan dut herri honen politikagintza. Eta batzutan ados egon naiz gertatzen zenarekin, eta beste batzutan ez. Eta batzutan ilusioa handia izan dut, eta beste batzutan zapuztuta geratu naiz zuek guztiok bezala. Eta batzutan ikusi dut bazegoela nolabaiteko etorkizuna, eta beste batzutan iruditu zait etzegoela. Urte hauetan geldialdi handia izan dugu Euskal Herrian. Eta Euskal Herriaz ari naizenean nik Euskal Herriaren zati hau aipatzen dut orain, urrats batzuk eman direlako Nafarroan, baina azken 8 urte hauetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan sekulako geldialdia izan dugu. Eta gurpilzoro bati bueltaka aritu gara, beti gai berberekin bueltaka, hitz bertsuetan katramilatuta ibili gara eta beti paisaia berean harrapatuta ibili gara. Eta herri honek itxaropenezko horizonte bat duela sinistuta nago, erabat sinistuta nago, eta horri aurre egiteko etorri naiz ona, eta horri aurre egiteko eman dut urrats hau. Uste dut gutako askoren gogo eta desiretan dagoela askatasuna, gure senitartekoak kartzeletatik atera eta etxera ekartzea, egoera ekonomiko duin eta sano bat osatzea, atzo denon artean proiektua aurkeztu genuenean, Unai Paskualek kontatu zigun, munduko zientzialarietatik 189,9 esaten duela lur planeta une honetan suntzitzeko ereduan eta suntzitzeko momentuan dagoela. Eta gure esku eta hurrengo generazioen esku dagoela hori aldatzea. Eta gure eredu energetikoak aldatu behar ditugula eta gure modelo produktiboak aldatu behar ditugula. Hori gure esku dagoela eta gure esku dagoen enean horren alde borroka egin behar dugu. Urratsa egin nahi dut. Esaten dizuedan bezala urratsa egin nahi dut herri honen aurrera bidean, herri honen euskalduntzean, herri honen politikaren zintzotasunean, feminismoan, esan duten bezala gaur goizean Hondarribiako alardean izan naiz, izugarria izan da Hondarribiako alardean ikusi dudana, bertan egonezean ez sinisteko modukoa izan da, aurrez aurreko gogorra izan dut hainbat emakumerekin gerturatu eta ia lekurik utzi gabe, esan dira datenak ni ez naizela ez objektiboa eta nik ez dudala ekarriko herri hontara askatasuna. Ez nik ez dut ekarriko, guk ekarriko dugu herri honetara askatasuna. Guk ekarriko dugu herri honetara askatasuna, ez dugulako utziko Madrilek galga jar dezan, ez dugulako utziko Madrilek igatu dezan gure herria. Guk orain eta hemen erabakiko dugulako eta lortuko dugulako gure erabakia entzuna izatea eta gure erabakiak balioa izatea. Nire ekarpena egin nuenean edozein kasutan eta aurrera urratsa eman nuenean, batetik izan dituen Euskal Herria Bilduko gizon emakumeak konfidantza emanez. Beste alde batetik izan duen Arnaldotegi eskua oso fuerte heldu zidana eta salto egiten lagundu zidana. Eta bestalde izan zintuzetan buruan zuek, zuen aisialdiari tarte bat kendu eta proiektu honi zuen denbora eman dio zuen gizon emakumeak, udaletan lan egin duzuenak, auzoetan lan egin duzuenak, diru dik jaso gabe musutruk lan egin duzuen gizon emakumeak. Orain sarri askotan gelditu egiten nauzue kalean, eskerrak emateko, eskerrak neri ez, eskerrak zuei, zuek egindako bideagatik, eta zuek egindako bidea izan delako niretzat eredugarria, eta urratsa hau emateko baliogarria. Eskerrak zuei eta muxu zuei bene-benetan. Eta urratsa eman dudan bezala,
Eta eskertzen dizuedan bezala zuen gertutasuna eta maitasuna, eskatu behar dizuet, datozen lau urteetan gauzak aldatzeko aukera izan dezagun, datozen 15 egunetan azala utzi behar dugula. Azala utzi behar dugula gure auzo, gure herri, gure hiri eta gure leku guztietan. Eta kontatu behar dugula zein den gure asmoa. Herri bat nahi dugula, herri honetan erabakitzeko eskubidea duten gizon emakumeak izan nahi dugula, eta ez dugula besterik nahi, horixe dela nahi duguna. Eta horren bitartez lortuko dugula gizarte justuago bat, gizarte alaiago bat, eta guztiak ongi bizitzeko aukera izango dugun gizarte bat. Ez baita mantra bat ongi bizitzearena. Milaka, milaka gizon emakume baitaude Euskal Herrian pobreziaren marran bizi direnak. Bizitzeko lain ez daukatenak beste horren beste. Beraz, batzuk ondo bizi dira, beste batzuk asko zero beto bizi dira, baina beste batzuk ez dira ondo bizi. Gipuzkoan adibidez, ni Gipuzkoan nabil egun hauetan, populazioaren 120ak, 140ak duenak beste dauka. Eta hori ezin dugu onartu. Para que los que todavía estáis aprendiendo euskera y no me entendéis bien, me entendáis. Bueno, primero quiero deciros que sigáis animados a aprender, ¿eh? Hoy he estado en la inauguración de los euskalteguis. Y va a ser estupendo. Y va a ser estupendo porque vais a descubrir que el euskera os va a llevar a unos mundos maravillosos. Vais a descubrir escritorios que nos cuentan historias maravillosas. Vais a descubrir canciones que os van a emocionar. Vais a oír unos chistes malísimos, pero os lo vais a pasar pipa y vais a descubrir un mundo maravilloso con el euskera. Pero quiero deciros que yo creo en la capacidad que tiene Euskal Herria. Ahora mismo estamos hablando de Álava, Vizcaya y Gipuzkoa, pero yo siempre pienso en la Euskal Herria que conforman los 7 lurraldes que nosotros creemos que es Euskal Herria, y creo en la capacidad de los hombres y mujeres de Euskal Herria, y vosotros sois los que me habéis ayudado y los que me habéis empujado a dar este paso tan importante. Hoy arrancamos la campaña electoral en el Arenal de Bilbao, una campaña que nos va a llevar a los pueblos y a los barrios de Araba, Vizcaya y Gipuzkoa para explicar a la gente que tiene derecho a mirar al futuro con optimismo, que Euskal Herria y sus gentes merecemos mucho más de lo que tenemos, que somos de primera y que no toleramos ser de segunda. Somos una ciudadanía de primera. Seguiremos trabajando. Seguiremos trabajando, seguiremos ilusionándonos, porque nadie nos podrá quitar el derecho a explicar nuestro proyecto ilusionante. Se empeñan en hacernos la vida gris, pero no lo van a conseguir, porque los grises, son ellos. Eta amaitzera noa, Jose Azurmendi pentsalari eta filosofo handiari hitz batzuk lapurtuta. Horrela dio, baina begira, beste herri batzuek beren simbolotzat lehoiak, hartzak, otsoak, arranoak, tigreak dauzkate. Guk arbola bat, eman ta zabaltzazu munduan frutua. Gurea ez da handitasuna, gurea askatasuna da.